Kaixo, zinematikako ariketekin jarraitzen dugu, eta orain arte egindako bideo guztiak ikusi badituzu, iaia ni baino gehiago ekin bordozu. 24. ariketa egingo dugu. Ariketa honetan, matematika pizkat egin behar da, eta batxutan oso ondo ulertzen ez dozuen gauzatxo bat egin behar da, egonari. Zaten digute, badogula egikari bat, 56 km orduko abiadurarekin, egingo dugu lehenengo gauza. Pasako dugu metro segundutara. Jadanik jakin behar dozue hau, zergaitik metrotan, segundutan eta azelerazioaren unitatea metro segundu karratu dalako. Orduan metro segundutan egingo dugula. 3.600, eta abiadura hau izango da 15,55 metro segundu, bale? Orduan, V0, 15,55 metro segundutako hasierako abiadura daukan egikari bat dugu, eta 0 metro segundutan bukatuko du. Horrek esan nahi du, guztiz balaztatzen duela, higidura zuzen uniformeki dezeleratua. Irakurreko dugu. 56 km orduko abiadura doa eta geldi geratzen da 700 metro pasa ostean. Kalkulatu azelerazioa eta erabilitako denbora. Oso, badakigu, V berdin V0 ken AT deselerazioa delako eta S berdin S0 gehi V0T ken bat zati bi AT karratu. Ditugu, ariketa guztiak egiteko erabiltzen ditugun ekuazioak. Sartuko ditugu zenbakiak eta ikusiko dugu zer gertatzen da. 0, balaztatzen duelako, berdin, 15,55, ken azelerazioa bider denbora. A bider T berdin, 15,55. Hemendik ezin dugu gauza handirik atera, azelerazioa eta denbora ez ezagunak direlako. Bakarrik ematen digute espazioa. Ikusiko dugu espazioaren ekuazioarekin atera dezakeguna. Espazioa, 720 metro berdin hasierako espaziorik ez dago, ez digutelako zer esaten, eta hemen badakigu badagoela 15,55 T, V0, bider T, ken bat zati bi, AT bider T. Adi, AT karratu, AT bider T. Bale? Orduan hemen, 720 berdin V0 bider T ken bat zati bi, AT bider T. Eta badakigu zenbat balio duen AT. Adi, kalkulatu dugu zenbat balio duen AT. Orduan, 720 berdin 15,55 T ken bat zati bi, 15,55 T. Abiderte hori dela, atera dugu hemendik. Gelditu bideoa eta begiratu eragiketa matematiko hau, adi. Orduan badakigu, 720 izango dela, hau da, erdia. Ematen du, 7, txuleta, ondo jartzeko, 7,7 T. 15,55 ken bere erdia da, bale? Orduan T izango da 82,57 segundo. Imar dugulako T berdin 720 zati 7,7. Hau da behar duen denbora, balaztatzeko denbora oso luzea 720 metro egiteko. Orduan, azelerazioa atera dezakegu orain zein dan. A bider T hori delako, orduan 15,5 zati 82,5 ematen digu, deselerazio oso txikia, 0,198 metro segundu karratu. Bale, kalkulatu dugu jadanik eskatutako guztia. Zenbat denbora eta zein deselerazioekin lortzen du 720 metrotan 15,55 km orduko abiaduran doan egikari bat guztiz balaztatua egotea. Prozedura matematikoan pauso hau behar bada ez dozu oso argi ikusten, gelditu bideoa hor eta aztertu onden matematika hori. Animo!